Eta gure iragarkia, aztu egin altzaizue, babukatu dugu. Ea gustatzen zaizuen. Niko! Niko! Sartu iragarkia! Martin, goizero, agindutako ordurako joaten da bere bulegora bulegari asko eta asko bezala. Eseri eta berehala ordenadorea pizten du gutun elektronikorik badaukan ikusteko. Ondoren, agenda irekitzen du eta egin beharrak aztertzen ditu. Mai gaineko telefonoa berehala hasten da irrintzika. Bezero bat da. Beste askok bezala, Martinek ere gerrikoari lotuta beste telefono bat dauka. Ark ere irrintzi egiten du. Bulegari artetxuek legez, dei guztiak atseginez hartzen ditu Martinek. Ordenadorea, telefonoa, agenda, beste telefonoa, boligrafoa, bezeroa, sagua, telefonoa, teklatua, agenda, boligrafoa, beste bezeroa, ordenadorea, mai gaineko telefonoa, teklatua, agenda, eskutelefonoa, agenda, boligrafoa, beste bezeroa, ordenadorea, mai gaineko telefonoa, teklatua, agenda, eskutelefonoa, boligrafoa, bezeroa. Azkar eta ongi usoak egan. Gehiegi gizaki bakar batentzat. Arnasa ere hartu behar da. Martin, alere, lasai dago. Jakin badakielako, etxera iristean, mirutegia telebistak ez diola utzik egingo. Mirutegia telebista. Behargin nekatuaren eguneroko atxedena. Hau, sendagai baten iragarkia izan da, erabili aurretik galdegiozu erabili duenari etzaizu damutuko.